Aurrekontu parte hartzaileen bigarren fasea amaitu da eta esan genezake lehen urtean baino hobeto joan dela. 3 proposamenak izan dira boto gehien jaso dituztenak. Alde batetik, lorategi eta gune berdeen hobekuntza dugu botatuen. Beste alde batetik, dauden komun publikoen konponketa edo atontzea eta baita berriak jartzea ere botatu da. Eta azkenik, Aiboako irisgarritasuna dugu eskari nagusi bezala, abstentzio bat jarriz. Kontutan izan behar da, proposamen hauek herritarren beharrei eta eskariei erantzun zuzena ematen dietela. Esan genezake aurten partaidetzak goraka egin duela, hain zuzen ere 9,9%. 1076 boto jaso dira eta horietatik 978 izan dira onartuak. Kontutan izanik partaidetza hobetzen ari dela, udalak jarraituko du herritarren eta udalaren arteko harremanean sakontzen, lantzen eta bultzatzen.